Bueno, nik uste dut bihar gozoko bilkuran Alderdi Popularrak aurkeztuko azalduko dituen bi mozio horien bitartez, Getxo Antzokiari buruzko mozio horien bitartez argi eta garbi jartzen ditu mahai gainean zeintzuk diren Getxo Antzoki eta musika eskolari buruzko eurek daukaten planteamendua. Alde batetik Getxo Antzokiaren Getxo Antzokiaren proiektuari buruzko biabilitatea kolokan jartzen duten bitartean azken batean esaten dutena zera da nolabait gure inguruko eta Getxon ere gure inguruko antzokien okupazioa 300 pertsonakoa da media nolabait esateko eta eurak esaten dute 750ko jesarleko horiekin nolabait ez dugula biabilitate hori bermatzen okupazioa asko gutxiagoa dela. Eta bestaldetik, planteatzen dute eta garbi musika eskolako eraikuntza, gure aurkeztutako proiektuan planteatzen den eraikuntza hori bertan behera ustea eta musika eskola telefonikako eraikuntza industrialera pasatzea. Zezan behar dut, edo zer ezan nahiko nuke bi planteamendu honi buruz. Alde batetik, ez doala ulertzen zergatik Alderdi Popularrak eta Arru eta DDA kaltetu nahi duen Getxoko eskaintza kulturala eta Getxoko etorkizuna, Getxoko etorkizuneko aukerak. Zergatik ikusita, bai Barakaldon, bai Santurtzin, edo bai Basaurin, daukaten antzokietan aforoa beti 650 eko jesarlekutik gorakoa ikusita, zergatik Getxon planteatzen duen 300 edo 400 jesarleku bateko antzoki bat. Nik ustot, Getxo ez dela nolabait kultura erantzun bat emateko momentuan ez Basauri, ez Barakaldo eta ez Santurtzi baino gutxiagoa. Are gehiago, nik esango nuke errespetu guztiarekin Getxoko auzokideek nolabait kulturarekiko daukaten jarrera ikusita udalerri horietan, baina askoz be kultura gehiago kontsumitzen dutelako eta eskatzen dutelako. Eta alde horretatik argi eta garbi galdetuko nioke Arruan Berdin hori. Ez aldu ni bezala ikusten bai Barakaldon eta bai Bilboko antzokietan nola dauden antzokiak Getxostarraz beteta. Ez aldu ikusten, ez da topatzen Getxostarrekin bai Bilbon eta bai Barakaldon antzokietan. Ez aldu ikusten nola asteburu guztietan eta astean zehar Getxostar pila bat joaten garela bai Bilbora, bai Barakaldora, bai beste inguruko antzokietara eskaintzen diren espektakuloak ikustera eta bar. Zergatik Getxori kaltetu, zergatik Getxori aukerak murriztu, zergatik aforo gutxiago bat. Eta beste gogota bat. Barakaldon, Santurtzin, Basaurin eta Bilbon baliabide ekonomiko nahiko aldin badaukate eskaintza kultural hori mahai gainean jartzeko eta horrelako antzokiak zabalik edukitzeko zergatik ez dugu Getxon edukiko baliabide eta aurrekontu horiek. Are gehiago, zerbaitegatik ezaguna baldin bada Getxo da bere eskaintza kulturala gaitik. Eta ez bakarrik eskaintza kulturala gaitik, egindako kudeak eta kulturala gaitik. Eta aukiritugu izugarrizko prestigioso teknikariak, eta Eugenio Gandiaga horren adibide garbi da. Eta orain, Eugenioren egiteko moduaren nolabait herederoak ditugu, kulturetxea eramaten, eta eurak, bai Eugenio eta bere taldea izan dira Getxo Antzoki berria, diseinezeko momentuan herriko beharrak zehaztu dituztena. Eta orduan, kolokan jartzen dugu gure teknikarien profesionaltasuna, gure teknikariek egindako azterketa Getxo Antzokia planteatzeko momentuan. Ez dauka inongo zentzurik. Eta bestaldetik eta musika eskolari dagokionez. Nik ulertuko nuke hasieran udalak aurreko legealdian egindako planteamendua. Hau da, Getxo Antzokia zehazteko momentuan, edo zehaztu baino lehen, alegina egin, ahalik eta esparru zabalagoa edukitzeko.
parte horretatik egin ziren eta erosi ziren atzeko partean terreno batzuk, eta egin ziren ahaleginak telefonikarekin negoziazio baten bitartez telefonikaren eraikuntza erosteko, baina ahaleginak horiek ez zuten nahi genuen fruituak eman. Eta orduan, udalak zeukan esparrarekin hasi zen lanean proiektua definitzen, baina orain planteatzea eraikuntza hori erostea ez eraikuntza botatzeko eta esparroa zabaltzeko baizik eta bertara umeak eramateko musika eskola, hortako musika eskola egiteko, nik uste dut, ez daukala inongo zentzurik. Ez dauka inongo zentzurik. Eraikuntza hori ez delako batera egokia horrelako jarduere bat edukitzeko, eta eraikuntza horren baldintzak mugatuak direlako. Eta beraz, gaur egunean, ikusita bertan transformodelo daudela eta teilatupean ezin dela jarduerarik martxan jarri, araudiak debekatzen duelako, eraikuntza hori, metokarratuen arabera, musika planteatzen dugu, musika eskola, baina metoka erdi planteatzen ditu baliagarriak. Baina ez bakarrik hori, eske, eraikuntza honen egitura ikusita oso estua eta luzea, eske, ez dauka inongo baldintzarik gelak bertan zabaltzeko edo auditori bat zabaltzeko musika eskola behar duen modua. Eta azken batean nik argi eta garbi galdetuko nuke. Galdetuko dugu gaur egunean Aretako Andres Isasi musika eskolan dauden umeak, eta nik uste dut Andres Isasi musika eskola oso eraikuntza duina dela, eta dauzkan gelak eta teatro txiki eta bat oso ondo daudela musika eskolaren jarduera horrela emateko, eramango dugu ume guztiak orain eraikuntza industrial batetara, nik uste dut ez daukala zentzurik, inongo zentzurik. Eta are gehiago ez dut onartuko horrelako kaltea edo horrelako kalitatearen aldetik horrelako jeitsiera bat planteatzea gure Algortako eta Getxonabariko umeentzako. Are gehiago ikusita, martxan dekogun proiektuen arabera, planteatzen dugu musika eskola, izango dela musika eskola izugarri ona, programa musika eskola behar dituen beharrei aurre erantzun egoki bat emateko, eta primerakoa izango dela. Zergatik orain planteamentua. Eta beste galdera bat, orain 4 urte daramatzagun proiektua bultzatzen dagoen momentuan, orain planteatu berriz zerotik hasita. Obra martxan dagoenean, 8 milioi eurotako obra bat martxan daukagunean, orain zerotik hasita, hastea, nik uste ardura gabe keria izugarria dela. Eta ezin dugula onartu. Hori bai, proiektu hau behin eta berriro azaldu dugu, bai Hurbileko auzokidei, bai elkarte kulturalei, bai alderdi politikoei, bai auzokidei orokorrean, behin eta berriro. Eta jarraituko dugu horrela. Eta ez bakarrik informatzen eta sartzen baizik, eta euren iradokusuna jasotzen, eta proiektua alden moduan aldatzen iradokusun hori aurre erantzun egoki bat emateko. Alboko auzokideen jarrera ulertu egiten dugu. Baina gure obligazioa azken batean da interes orokorra eta interes partikularren arteko topagunea bilatu. Eta proiektua aldaketa oso importanteak jaso ditu inguruko lehenengo lerro horietako auzokidei erantzun egoki bat emateko. Adibide moduan, atzeko parte hori. Baina azken batean limite batzuk daude. Eta limite horiek bi dira, argi eta garbi, alde batetik. Ez dugu proiektua bertan bere usteko, hauxe da proiektua, eta proiektu izugarri hona gainea. Hau da proiektua, eta jarraituko dugu proiektu honekin, eta bestaletik ez dugu programazioa aldatuko. Hau da behar dugu getxon txuki bat, eta gainera getxok behar duen aforoarekin, eta behar dugu musika eskola bat. Beraz, limite edo muga horiekin jarraituko dugu hitz egiten, orain dela gutxi egon naiz bertako auzokideen elkartearekin. Otsailean 12an egon ginen eta batzar luze bat eduki genuen, argi eta garbi izan nien. Jarraitzen dugu proiektua aztertzen teknikoki, aldugun moduan erantzun egoki bat emateko, alden moduan,